Benaz, diotza oilarrak. Poz handi bat ematen didazu berri horrekin. Eta hau esan da, jaso zuen burua eta luzatu iduna zerbait balekuz bezala. Zer dakuzu? Esaten dio azeriak. Dakustaz, diotza, txakurbi datozela harinkata zaunka eta etorriko dira bakearen berri honak guri eta zuri ekartzera. Hala bada, txakurrekin hemendik jaitzita egingo dugu guztiok bazkari zuk diozuna. Agur, agur, esaten dio azeriak. Banua ni hemendik, oilarrak arbolatik. Eroa, nora zoaz, zeren beldur zara bakeak egin badira? Txakurrek ere ezin gaitzik egingo dizute. Hori hala da, dio azeriak. Baina gerta liteke datozen txakurrak bake berririk ez jakitea. Honekin ihes egin zuen txakurren zain egon gabe. Ipuin honek dio asko jakintzeak badirela asko jakinagoak. Gezur batek agertzen duela beste gezur bat. Ez bada inori gezurrik sartu, gezurra ez dakizu agertu.